2008-azpiaz geroztik aktivitatearen laurdena galdu ostean Bilboko portuak ia zeuneko bikoma ogoita bateko azkundia izan zuen bere onera bueltatzen hasia dela uste du agintaritzako presidenteak bere neurrian pozik egoteko lain. Estatu maila laugarren portua da Bilbokoa, baina azkundea dutenen artean dago kokatuta. Berriro ere laugarren portua garela trafikoari dago eta lau portu hauen artean bik trafikoaren murrizketa izan dabela, Barcelonak eta Valentziak, eta bik igoera izan dugula, Algezirasek eta Bilbok. Nabarmena, Bilbon nagusi den jardueran, solteko likidoetan fuel eta erregai gordinei eskerriaz izan dako igoera, zazpiro mila tona gehiago, petron findegia hainbat hilabetez geldirik egun arren. Garraiolari autonomoek zergak direla eta erakundeek induten gatazka konpon bidean dagoela uste du Konpontzeko bidean dagoela eta itxaroten dudana da elkarrizketaren ondorioz, bueno, ba, zerga sistema horren emaitza, garraio autonomari dagokionean, kaltegarria ez daitala izan. Alere gaineratu du, elkarrizketaren bidez, konpondu behar direla gatazkak ez portua geldiaraziz. Neurtu ezinezko galera handiak suerta baitaitezke, kate logistikoak apurtu eta beste portuetara desbideratu ezkero.